Kaixo eta ongi etorriak bertze egun batez Unat magazinera. Gaur asteazkena dugu, apirilaren 19. eguna, eta gaurkoan, betiko moduan, elkarrizketa pare bat izanen ditugu magazinean. Lehenik eta behin, Beatriz Otxotorenarekin. Egonen gara, bera Ultzama Fundazioko kidea da eta fundazio honek 10 urte betetzen ditu bere sorreratik. Hori ospatzeko egitarau oparoa prestatu dute, datozen hilabeteetarako, zehazki gainera, launbet honetan hasiko dena monologoekin, artisau azoka batekin, kontu andana batekin. Beatrizekin horretaz solastuko gara, baina ez bakarrik, zeren Beatriz, ez dakite, filosofo puntu bat ere badu Beatrizek eta beraz beretekin beti plazer bat da. Hainbertze gai solastea, slow foodaz, arituko gara solasean, gazteriaren egoeraz, lan munduratzeaz eta hamaika kontuz. Bigarren elkarrizketan berriz idazle batekin egonen gara, kasunetan Iban Zalduarekin, izan ere berak eta Misek, abeslariak ikuskizun bat eginen dute gaurkoan, Laban atxaldeko 7:00. Eta kasu honetan, liburua Engainua da, lana aurkeztuko dute, 2 ipuin kontatuko dituzte, eta nola ez, musika ere izanen da, Misek bere doaiak jarriko dituelako bertan. Guzi hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1932 urteko apirilaren 19 Euskal Alkatek estatutu proiektua onartu zuten. 1937 berriz, Frankok alderdi politikoan debekatu zituen bere agindupean zeuden lurraldeetan eta berri bat sortu zuen. Desagertutako guztiak bertan sartzea derrigortuz, denak kaudilloaren agindupean. Falange Espainola neurri horren aurka agertu zen eta bere burua Manuel Edilla kartzelean sartu zuten. 1943ko apirilaren 19 Bigarren Mundu Gerran, alemaniar tropak Varsoviako getoan sartu ziren juduen errebolta bat itzaltzeko xedez. Eta 1978 urtean, PCek Errepublikaz geroko lehen kongresu legala egin zuen. Gaurko lerroburu nagusiak. Nafarroko lehendakaria Baikor agertu da Europar Batasunak ingurumen araudiari moratoria bat aplikatzeko aukeraren aurrean. Volkswageneko ordezkariekin eta Nafarroko automobilgintzako klusterrakin batera Europako batzordeko mugikortasun unitateko arduradunekin bildu da. Zabalza familiak Mikelen heriotzan inplikatutako Guardia Zibilaren gorakada salatu du eta estatuari tortura saritzea leporatu dio. Erdiz bizirik taldeak manifestazio eginen du apirilaren 22an Iruñan. Sustrai erakuntza plataformako hartarazi du Goizuetan kokatu nahi dutela beste parke eoliko bat eta Madriletik egiten ari direla tramite guztiak. Nafarroko gizarte erakunden plataformak hurrengo hauteskundetan parte hartuko duten alderdi politikoei zuzendu du prentsaurrekoa. Iruña Barañain multzoren planak Elizpea parajerako hiri parke berri bat aurreikusten du, Ilundaingo errotaren inguruan eta biribilgune berri bat Miluze kalean. Txalapartako hastapen ikastaroak emanen dio hasiera gaur lantegi kontzertu musika eta dantza ikuskizunez eta aurrendako jarduerez osatutako piztuta euskal kultur begirada 23 zikloari. Bidasoako kontrabandistak elkarteak antolatutako langauaren 8. edizioa Etxalarko bidezidorretatik eginen dute apirilaren 22an. Tokia araubideko foru batzordeak argi berdea eman dio zeharbideetan eta hiritzatietan kokatutako abiadura murrizteko asto bizkarren erabilera arautzari. Nafarroko Kirolaren Institutuak Kirolaren sari nazionaletako bat jaso du indarkeria desagerrarazteko programengandik. Guazen ere agenda kulturalarekin. Asteazkenean Arrosadiako liburutegi publikoan 6:30 Arrosadia irakurle taldea bilduko da. Angel Lertxundiren Zoaz infernura laztana liburua komentatuko da. Laba aretoak ipuina Engainua da irakurraldi musikatua hartuko du 7:00 Iban Zaldua eta Miren Narbaizarekin.
eta Alegria de Iruña Peñaren lokal zaharrean atxaldeko 8etan bertso merendua sustraiko lina eta Igor Elortzarekin. Hortzegunean, herri pagainako auzo lokalean zaporeaken eskutik hitzaldia, argazki erakusketa eta janari bilketaren antolaketa atxaldeko 7etan. Baita ere, mendian hirian hil dokumentala eskainiko dute atxaldeko 7etan Alegria de Iruña Peñaren Jarauta kaleko lokalean. Eta Karpeta Urdinak dokumentalaren emanaldia Atarrabiako kulturretxean atxaldeko 7etan. Hortziralean itzali telefonoak antzerki zikloan Balbea antzeslana H teatroaren eskutik atxaldeko 7etan Laban. Eta Oskar Estanga biltokin izango da momentuko kantak improvisatuz. Etorri eta lagundu Oskarri kantak sortzen diote. Atxaldeko 7:30 Euskaldunon biltokian. Larun batean, Jus Larrotxako zibiboxean 12:00 ordubata eta erdietara piztuta Euskal Kultur Begiradak 2023aren baitan Euskal mitologiako pertsonaiak ezagutzeko lantegia eta ipuin kontalaria izanen dugu. Baita ere, Donibaneko kuadrilen eguna txapelketa, kalejira, bazkari eta musikaz betetako egitarauarekin. Goizeko 10:00 aitzinera. Eta akitzeko J. Martinak eta Merina Gris taldeak kontzertua eskainiko dute Totem aretoan atxaldeko 8etan. J. Martinaren doinu elektronikoek emanen diote forma kontzertuari, baita Merina Gris taldearen pop abestiek. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian osasun sailak 3 egun baino gehiagoko erizainen bajak estaliko ditu eta haien agendak mugatuko ditu. Sailak eta satsek aurre akordio bat eginen dute laneko ekonomiako eta antolaketako hobekuntzekin. Familiako eta komunitateko erizaintzako 77 plaza sortzeko konpromisoa ere hartu dute. Medikuen maiatzeko nomina 400 euroko igoera aurre ikusten da. Argazkian berriz osasunaren motiboekin margotutako eskaparate bat eta izenburuan zabalguneko dendak gorriz janzten dira. Osasunak sarrerak erosteko aurre inskripzioa itxi du 19.208 eskaerekin. Berri gehiagotan, Nafarroak emisioen araudian moratoria bat eskatu du Bruselan. Volkswagenek errekuntza autoak egiten jarraitzea bilatzen du. Diario de Navarran osasunako 19.208 bazkidek baieztatu dute errege kopako finalerako sarrera. EPEA abonatuen eskaeren 87%rekin amaitzen da. Argazkian zenbait politikari eta polizia ageri dira. Eta izenburuan 50 urte bombak desaktibatzen. Guardia Zibilak bere espezialisten lana bildu zuen Iruñean egindako erakusketa batean. Eta azkeneko berrian, bide ingeniariek arazoak ikusten dituzte HT-aren ezkioko konexioan. Gara egunkarian lerroburu handi batean, Marlaskak zigor gabetasunean oinarrituta justifikatu du espejoren igoera. Argazkian, ardoa zerbitzatzen kopa bat ageri da. Izenburuan, Arabako mahastien aurkako debekuari ez dio elegiterik aurkeztuko lakuak. Eta Europaren zain geratuko dira beraz. Azkeneko berrian, PSOEk eta PPek baiezkoaren legea erreformatu dute EAJaren babesarekin. Berria egunkarian, soilik baietz da baietz legea aldatzeko PSOEren proposamena babestu du EAJak. Espainiako gobernuko alderdi nagusiek PPrekin hitzartu dute erreforma eta gehiengoa ziurtatu du kongresuko bozketarako. EH Bildu kontra agertu da, erreformaren aurka protestara deitu dute. Argazkian zenbait euskal sortzaile korrikaren beka bat dutela eskuetan eta izenburuan diziplinarteko opera bat. Korrikak eta aekak badon ikuskizuna estreinatuko dute azaroan. Eta Euskal Herria irratian, June San Milas Arreaseko kidearen hitzak berri nagusian. Badakigu politika gintzan erritmoak motelak direla, baina pobreziaren aurka pausoak ematerakoan abiadura handiagoa eskatzen dugu. Gizarte erakundeen plataformaren ustez, zorrean dago politika herriarekin. Alboko berrian, Espejo Guardia Zibila saritu izana justifikatu du Grande Marlaska ministroak eta azkenik gizarte erakundeen plataformak pertsona ahulenen egoera hobetzeko konpromisoa hartzeko eskatu die alderdiei.
Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur berriro ere urdin ikusiko dugu zerua eta ateri egonen da. Temperatura egunez dezente igoko da eta balio altuenak 22-25 gradu ingurura iritsiko dira. Hego ekialdeko haizea ibiliko da eta arratsaldean kostaldean ipar ekialdera eginen du. Goizean goiz lainoguneak izan ditzakegu Ebro ibarrean, baina segituan jasoko du. Hortzegunean giroa lasaia eta lehorra, baina hodeiak ugaritu eginen dira. Goizean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira eta atxaldean bero hodei batzuk geratuko dira. Kostaldean baliteke behe hodeiak sortzea. Goizaldeko temperatura minimoak igo eginen dira, aldiz maksimoetan ez da aldaketarik izanen. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da eta arratsaldean kostaldean mendebal osagaikoa nagusituko da. Ultzama Fundazioak 10 urte betetzen ditu eta hori ospatzeko badelako zer ospatu kermes jaialdia antolatu dute, hortzen orgi basoan, eta gaurkoan jakinen dugu, zer den zehazki antolatu dutena, zein den egitaraua eta aukera izanen dugu, baita ere Ultzama Fundazioz beraz pixket hitz egiteko, solasteko, ezagutzeko zer den egiten duten lana, pixkatxo bat, eta baita ere 10 urte hauetan atzera begiratu ezkero, ikusteko, zer egin den, ze argi, ze akaso, ze itzal, halakorik ere baldin badire, eta orokorrean jakiteko fundazio interesgarri honek egiten duen lana zein den. Eta horretarako, nola ez, fundazioko kidea den Beatriz Otxotorenarekin egonen gara gaurkoan bertze baten ere, hemen egontzena plazera honditzez gurekin solasean, beraz, lehenik eta behin mil esker gurean egoteagatik, Beatriz. Mil esker gonbidaketagatik. Erraten genuen, Beatriz, kermes orgi jaialdia antolatu zu. Konta iguzu, kermes, zer da hau? Esan nahi duen, raek hor pahatzen du, ez? Eta hori jaialdi bat aire librean esan bezala, edo kanpoaldean egiten dena, familiendako eta jolasak, antzerkiak, zirkoak eta edozein aktuazioa, ez? Hori da bere definizioa. Eta normalean izaten da fundazio batendako edo ONG batendako lortzeko dirua, nola baita esan da. Hori da kermes bat. Bai, hori da. Kermes bat egingo du, hori zen. Beraz, raeren definizioa xuxen, ez? Nahi izan duzue hor, nola erran, gramatikalki zuzenak izan. Bai, eta hitzarrinakoan politia da, nik uste, erraza eta ez, eta ez ezaguna batez ere, nik ere ez nuen ezautzen, eta pixkoat behatzen hor Googleen eta bakizu, galdetzen diozu Google ere eta beti erantzuna ematen dizu beti. Eta ikusi egin nuen eta zergatik ez dugu horrela deitzen da, hola xen egin dugu proiektu hau, ez? Orgi basoan kokatuko da? Orgi basoan eta Lizasoko kuartelenea frontoio edo pilotalekuan, bai. Juri egiten balin badu, badakizu, denbora seguraldi honekin batzutan ez dakizu, nola asmatu ere. Bueno, euria egiten badu ere gaitzerdi, hobe, euri pixkat egin bardolako zu jakinen duzu badakizu segura eskere. Guretako primeran egiten balin badu, pino astelenetik ostira bitartean, ja lagun bat egin den etzaigu ongi etortzen. Hola izaten da, bakizu, antolatu duzun egun horretan normalki egiten du euria egoten direan goitikoak nik uste behiratzen, Egi. Bueno, beraz, jaialdi hau antolatu duzu ospatzeko 10. urte hurrena, ze topatuko dugu egitaragoan, eta lehenik eta behin data, noiz da? Bueno, hasiko gara datorren larun batean, 22, apiriak 22 eta 29 izanen dire bi monologista, oso ezagunak baitire, Oskar Terol, lehenengoa 22, eta gero Gorka Aginagalde, 29an. 22an ere izanen da azoka, feria, gure artisau, Ultzaman inguruko artisauek egindako azoka, eta han salgai izango dire bere produktu guztiek, eta ere etorriko dira tailer bat emateko batido osasungarriek eta zukuak nola egiten diren eta daztaketa ere izanen da. Hori da datorren aste buru hontan, larun bat hontan, eta datorren... Goizez, atxaldez? Bueno, hasiko dira 11etan, gero 11ak eta 11:30 batidona izanen da, eta gero 5etan Oskar Terol etorriko da. Da gero datorren asteburuen, 29an oker ez banago, 5etan Gorka Aginagalde etorriko da. Eta 29an bertze zerbait ere badago edo hoixen, monologo horrekin etxiko da. Bai.
horrela. Eta gero ja maiatzean sartzen gara, hori izanen dira zirkoak, izanen dira mai ingurukoak liburuei eta hitz egiteko, izanen da ere fotografia erakusketa bat, eta izanen da ere zirkoa, eta gero bada azkeneko asteburuan hor ekainaldean gatibu eta bulego etorriko dira, orgin jotzera. Hau 29an? Izanen da, ekainak 17 gatibu gehi burutik, eta 18an izanen da bulego gehi Olaia Intziarte. Oronozeko neska bai. Ezagutzen dugu hemen gainera aski ongi. Beraz, nolabait ere ekaina arte luzatzen den egitarau bat, bueno, gero, aurten betetzen dirako 10 urte, beraz ez da asteburu bateko kontua, baizik eta... Ez, 3 hilabeteko kontua da. Eta 3 hilabete hauetan asteburuero badago ekitaldiren bat, edo gehiago. Ara. Maiatzan ere, izanen dugu zerbait ere? Bai, badire, asteburuero kasas regionales etorriko dire, gastronomiarekin, bere dantzekin, eta gauza guzti horiekin, izanen da mai inguruak esandakoa, argazki erakusketa ere, eta zirkoa eta magoak ere izango dire. Magoak? Bai. Magoak, nintzen ni pentsatzen, boltxebiketan. Magoak izanen dire. Bueno, beraz, egitarau oparoa, orain ezin dugu dena buruan iduki, baino pentsatzen dut webgunean sartuta, horregonen dela informazioa? Badauzkagu bi web horri, bata da irubebikoitza@kermesorgi.com eta bestea betikoa, irubebikoitza granjaeskuelaultzamatezetarekin.comen. Hor badituzte eskuragai sarrerak hartzeko. Bino gauzat esan behar dugu, aurten eta betiko moduan ere inguru giroari begira ez duguna jendeak ez dezala aprobetxatu kotxean dauden, aprobetxat dezatela, kotxeako plaza guztiek. Hortaz, prezio guztiak kotxe bakoitzeko dira, eta ez pertsona bakoitzeko. Hau pixkoa eta arraroa iruditu daiteke, eta guk horrela entenditzen dugu ere, bino nahi duguna da, adibidez, monologisten dako 20 euro balio du kotxe bakoitzeko. Pertsona bat etortzen baldin bada, 20 euro kobratuko zaie, bino 5 etortzen baldin badire, 20 euro kobratuko zaie ere. Hortaz, zer nahi dugu kotxe guztiak betetak etortzea? Nahi duguna zeo biren asunto guzti hori pixkoat ez, jaitsi eta ahalik eta sostenible edo egin festival edo jaialdi hau, bai. Hortaz, hortan gabiltza jendeak hotxe egiten nahi du, baina zer da orduan? Ordaindu behar dugu kotxearekin eta gero sarrera ordaindu edo nola da asuntoa, ez? Asuntoa da, kotxe bakoitzeko ordaindu behar den diru sarrera eta hori besterik ez da. Kotxe bakoitzeko 20 euro, beraz, bortz persona joaten bazarete, hobe, eta monovolumen handiago bat baldin bada, eta 6 edo 7 sartzen bazarete, oiniken hobe. Afera beraz, kotxeak beteta joatea nola baitere. Hoi da, eta 200 besterik ez dire sartzen gure orgiko parkinean, hortaz 200 sarrera izango dire. Hortaz, bulego eta gatibu ikusteko besterik 200 sarrera izango dire. Batzuk pentsatu izan dute, baina zer egin behar duzu orki basoan, 15.000 pertsona sartu? Ez. Bakarrik hoiek besterik ez. Gure ospakizuna egiteko eta ez dugu nahi gure orgi basoa ez zikindu, ez gaiztotu ez. Hortaz, bakarrik 200 kotxe horiek eta horiek izanen dira jaialdi guztien parte hartu ahal izango dutenek. Ez gehiago, ez gutxio ere, etortzen ez baldin badira behintzat. Ez da beraz makro jaialdi bat egitea ideia, hoixen, orgi basoa ere bai nola baitere zaintzea beti erdigunean dagoela. Bueno, beraz, hortxen jaialdia izango duguna, larun bat honetatik hasten da, egitarau oparo batekin, 29an ere bai, eta gero, aipatzen genuena, astebururo zerbait ere, eta kontzertu potoloak, kontzertu haundiak, hoixen ekainean ere izanen ditugunak, eta beti ere, hementxen, Beatrize bota du emezua, kotxeko ordainduko da, eta ez pertsonako, neurri kurioso hori ez, hartu duzuena, inguru giroaren aldetik. Beatriz, aipatzen genuen, 10 urte fundazioak egiten dituenak, ari gara hemen solasean jaialdiaz, baino, publikoak ere ongi egonen da ezagutzea, Ultzama Fundazioa, zer den egiten duzuen lana eta beraz zer dagoen ospatzeko 10 urte hauen ondotik. Lehenik eta behin ere, hasi ginelarik pasaren urtean pentsatzen zer egin behar genuen. Orduan ohartu ginen 10 urte pasatu egin direla, tita batian. Hortaz hori ere, nahi pixkoa aztoratu egin nahu, zenbat denboran 10 urte hauetan da ze azkar pasatu egin den.
Beste alde ere, guk nahi ditugun objektiboak ere betetzen ari ditugu eta aleta gehiago hartzen ari ditugu, zeratik gero eta jende gehiago ezagututa, gero eta arazo gehiago ezagututa, gero eta batu egin ditugu, objektibo gehiago. Bino, hasi ginen baserri eskolarekin eta 3 geneuzken, hortan turismoa pixkoat berreskuratzea Ultzama baiaran, gero ingurugiroare edo landa eremuko lanak eta zer egiten zen, baserrietan jendeari berriz ere erakustea, zegatik denek galdu egin dugu, harreman hori landa eremuarekin, eta azkenik ere galtzeko arriskuan dauden pertsonei lanbide bat edo heziketa bat ematea. Hori izan ziren lehenengo 3 helburuak. Gaur egun ere animaliak berreskuratzea, sostenibilidadea, zirkularidadea, janarian slow fooden asunto guzti horiek ere sartu ditugu barnean, eta genero arazoak ere zer dauden ere hortan, eta landa eremuan berriz ere jendeak berreskuratzen, nola jendea joaten diren Iruñera, hirietara, berriz ere bueltatzea eta lehenengo ohiturak ere mantentzea, gastronomikoki eta lanbide eta bizimodu, hortan. Hori dena, sartu daitezke zaku batean, ez dakit ala posible den edo erran edut korronte ideologiko batean edo filosofia batean, ez dakit txertatu daiteke nola baitere labur biltzeko hori edo... Guk ez dugu lortu, zaku ikaragarri handi beharko du izan, azkenean bakoitzak badauka bere zonaldea, bere arazoak, eta jende asko gaude, gauza askotan parte hartzen, eta horrek ere, nola kontaktuan gauden, ikusten dugu. Eta ikusten dugu ere, baserri eskolan ikusitako arazo bat ere slow fooden ere batekin etortzen dela, eta orduan elkartu egiten da gara, eta arazoari aurre ematen diogu, edo gaztategian, edo orgi basoan, edo galtzeko arriskuan dauden pertsonekin, hortaz beti nola elkarri biltzen garen, hortan ikusten dugu, eta gauzak egiten ditugu. Adibidez, kermes hau, naiz eta 10 urte aurrena izan da ere, horrek ematen duena da ere lana, arriskuan dauden pertsoneendako, ematen du turismoa mugiaraztea, landa eremuak ezagutaraztea, gaztategian ere erakustea, dena batu egiten da, Bino poltsa handi bat beharko du izan, dena barruan sartu nahi baldin badago. Poltsa horretatik, aipatu dituzun pieza guzti horietako bat hartzeagatik, deigarria, egin zaidan orain aipatzen zenituenatik, slow foodaren kontu hau. Nola txertatzen zuen, nola iristen zarete, nola jetzen zarete, ezagit, korronte hori, filosofia hori, ere zuen lanean txertatzera eta zer egiten duzu horrekin? Baserri eskola hasi ginelaik, ikusten genuen jendeak etzekiela asko janariari buruz. Nola ekoizten den, nola azitzen den, nola mantentzen den janaria eta zer egin daiteken janariarekin. Azkenen gure etxetan ez dauzkagu denbora gehiaik gauzak egiteko, familiaken edo, eta normalean filete xerra bat hartu, tita egin eta azkarren jan eta jazta. Errezetak galtzen ari dira, gura mona, gura arbasoak zituen errezeta guztioik galdu. Eta zer egin daiteken janariarekin ere errezeta gero eta murriztuagoak ez baitugu denborarik, hori ikusi genuen. Hortaz mugimendua ikusi genuen, slow foodek jaio egin Italian, Bran konkretuki, eta badauzka dauneko 30 urte. Eta guk, baserri eskola hasi ginelarik hor ikusi genuen arazoa eta haiekin egon du ginen hizketan, eta proiektu bat erakutsi genien, slow foodek bi urtero egiten ditu kongresoak Italian, eta joan ginen Turinen tokatzen zen urte hartan, 2015 urte hortan, eta guk slow food proiektua eskola nahi genuen erakutsi bertan. Bakarrik slow foodek orainek dauka bakarrik unibertsitate bat, Estudio de las Ciencias Gastronómicas deitzen dena, eta bakarrik dire sukaldarien dako. Bino ez dago eskola bat, jendeari ezagutzeko zein diren slow fooden printzipioak ez. Hortaz, arata joan ginen, nire alaba jaio berria, Mikaela, eta familia guztia bertara, hegazkina hartu eta tira, kongresu hartara. Eta, hor kongresu hortan erakutsi egin genien zer nahi genuen egin. Bioerakuntza batean eskola bat sortu, umeendako, helduendako erakusteko, ez? Gu pentsatzen ginen jendeari ez zitzaiola gustatu behar. Azkenean zuek zer dakizuen buruz eta zuek nortzarete hor
herri txiki baten Nafarroaren iparraldean sartuta eta zertara etortzen zaretuen eta pabellon horiek xutik egin zuenean denak txaloka eta denak baietza esan genuen jo, ze pasada. Eta horrela etorri ginen berriz ere bueltan gure etxera, maletak, betetak, ideiez, gauzez, eta orduan hasi ginen hitz egiten Nafarroan lansare atalarekin, Nafarroako lansare atalarekin, eta haiekin egin genuen lehenengo kurtsoa Espainia osoan bioerakuntzan. Eta horrela lanean etzeukaten pertsonek egin zuten kurtso hori, eta badire askok orain lanbidea hartu dutena bioerakuntzan egiten etxeak, ez? Nola egin genuen kurtso hori oso luze izan zen, atal guztiak, osea, zerotik hasita nola erakuntza bat egiten den, ikasi egin zuten, hor egondu ginen 8 hilabete luzez gainerakoan, eta gero beraiek lanbidea horrela aurkitu dute. Eta horrela seperekin ere lan egin genuen, bukatu genuenean proiektua, proiektu Karakol edo Barraskilo proiektua ditzen dena, eta gero Madrilera joan nintzen behar nintzen, hori dena berriz ere erreplikablea egiteko Espainia osoan, sepe guzti hortan. Eta orain badire komunidade askotan, orain egiten dutena kurso de biokonstrukzion. Karretillero, kamarero, olakoak, eta bioerakuntzan kurtsoak ere egiten dituzte. Slow foodaren kontua, kortxen, nik uste aski beharrezko eta aski interesgarria, hoixen ez, erraten dute Estatu Batuetan gaur egun sortzen dituztela etxeak ja sukalderik gabe, ez egiten zuna zenuen hori, ala erraten dute, sortzen dituztela hola. Bueno, ja jendeak ez duelako, ez, janaria prestatzeko beharrik ere, kanpoan dena hoixen ez, erosita. Eta horra aipatzen zenuena, ze interesgarria, nola ari dugun galtzen kultura guzti hori, ez, jakintza guzti hori, eta era berean nola ez dugun baloratzen. Hau da, pentsatzen du ez, nola baitere gure amatxek eta koefiziente intelektual gutxiago izango zutela, eta ez zaudela jantziak, eta aldiz, ze ezagutza, ez, ze ikaragarrizko jakintza, zer eta janaria prestatzeko. Errezeta pile bat buruan, ez, azkenen hori zen da. Asuntoa da guk horre jantoki bezala ere erabiltzen dugu slow food eskola, ez, bisita bukatzen direnean eta gelditzen dire bazkaltzera. Eta gure errezetak dira ohiko errezetak, betikoak, ez da. Eta jende, tarta de manzana, sagar tarta hau, bino nire amonak egiten zuen, ze zapori eta da derrepente esaten zuen, bino, errezeta hau galduta dago. Bai, bueno, gu badaukagu eta ematen diegu ere ez, bino nola labean egiten den edozein haragik, dena egurrez egindako labearekin, ez elektrikoa, nola banaharrak badatu egiten dire eta pasaden egunetek eta pla, ez, goiz guztian ematen du egiten, ez daukagu olako denboraik. Gure baserrian lehengo garaietan, honez, beti emakumeek edo egiten zituzten bazkariek eta egun osoan ematen zituen animalik zaintzen, baserriko lanetan, janarik egiten eta umeen zaintzan ere hortan, ez da. Eta ez dakit nola egiten zuten, bino denbora ematen zien olako lanak betetzeko, eta familien izateko. Gaur egun erabat aldatu eginda, ez? Bino pena da ere, informazio guzti hori, errezeta guzti horiek eta bizi modu hori ere galtzea horrela tita batien, ez? Generazio batetik bestera ere. Niri iduriz ez zaitena, honek ja luzerako emanen zuen, baina bai, garai horretan egiten zirela aldi berean, ez, gauza andana bat. Hau da, gaur egun nola espezializatzen dugun eta banatzen dugun lan guztia, eta garai horretan bai aixialdia, bai zaintza edo janaria prestatzea diez, egiten zen den aldi berean. Zupatzen zen duten hor banabarrak ez, sukaldean, egoten ziren hor goiz guztia, baina aldi berean gaten altzinen bazkatzera behiak, egoten altzinen solasean, zure seme-alabekin edo barridiarekin eta bar, eta hoixen ez, aldi berean prestatzen zenuen janaria. Gaur egun ezin duzu egin hoi. Gaten zarelako lanera, ez, egin handi batean, edo, ez dugulako hartzen denborak, baina nola espezializatu den jendartea, nola aldatu den, hoixen ez, ezin duzu utzi lasai ederrean, hortxen banabarrako izguztiak egiten etxean, hor aldaketak eman direla. Guk baserri eskolan ikusten dugu, ez, familiak estresatutak, ez. Aurtengo edo gaurko asteburua bete egin dugu, baserrira etorri, ez dakiz zer egin, bino, zer egingo dugu hurrengo asteburuen? Zer, ez, jasi dira, asteburu honetan, zer egin beharko hurrengo asteburuan. Eta orduan, gelditu lasai etxean, bazkaria prestatu aste guztirako,
Gero umeek ere ikusten dugu sasoien ez daudela hor sukaldean, zengatik beldurra daukate. Pentsazazu, ez hartu labana moztuko zea, eroriko zaizu, kristala apurtuko duzu, ez olakoak eta sukaldea etxean ez dagoen gela bat da, azkenean, ezin naiz bertara sartu, oso arriskutsua baita. Eta hori da guk nahi duguna ere, ez? Zengatik gaur umeek direnak bihar izango dire helduek. Eta horiek erakutsiko dire bere ume ere. Hortaz, ez baldin badugu egitura hori aldatzen, arazoak izango ditugu eta zuk esan bezala, Estatu Batuetan sukalderik gabeko etxeek eraikitzen nahi dire, hemen berdin bukatuko dugu. 50 urteren buruan hor nonbait. Eta zuk erran duzuna, azkenean gero honek hartzen duena da gure seme-alaban ere bai osasuna bera, zeren sukaldatzen ikasi ez duten edo ez dugun gazte horiek heldu izanen dire gero guraso handitzetan eta haiek prestatu beharko dute haien seme-alaben janaria eta azkenez baduzu ezagutza handiegirik, pues akituko duzu egiten gauzak ez, pixket korrika eta presaka eta hoi bai nik uste dut aitzen dela, ez? Beti erran izan dugula nire amak aitak prestatzen zuen janaria zeuna, nire amatxik prestatzen zuena zeuna, eta igual gaur egun aitzen dela gero eta gutxiago. Gazte gero eta gutxiago erraten dute, ez zeuna nire gurasoek egiten duten janaria, zen azkenean, soixen, ez ezagutzarik, ez denborarik, eta nola aldeen. Ni inkesta bat egingo nuke, ni hor Nafarro osoan, eta ikusiz 15 urtetik 40 urte bitarte hortan, zenbat errezeta ezagutzen dituzten, ze sukaldari, ze egiten duten, haien sukaldeetan, eta zenbatek erosten dute kanpoan eginako janaria. Eta ikusiko dugu, dela gauza ikaragarri preokupazioan ematen ditena. Ez da ego ikustei, besteik zenbat jatetxe komida rapida delako horiek ere nola hasten diren gero eta gehiago, ez? Ni lehenengo McDonald's Iruñera iritsi zelarik ni janengoen oso kezkatuta ni esan eta arrazoiz kezkatuta. Osea, jazta, egina dugu. Eta nik uste horrela izan dela. Eta horrek ere azkar delakoa, goxoa delakoa, azukre pilo bat daukalako, eta merkea delako aldetik ere irabazi gaitu. Beste alde, etxera iristea, egun osoan lanean, umeen extraeskolarrak, edo zein gauza, gurasoak, zaindu beharra, edo zein, etxera iritsi, lur jota eta bazkaria, afaria edo prestatzen hasi, nik ikusten dut ere hor arazoa dela. Hortaz tokia edo lekua bilatu behar da. Asteburuetan hainbeste aktibidade, beste jarduera bilatu ez ezik, etxean noiz behinka ere gelditu, larunbat goiziero edo igande goizero erosketak egin, erakutsi umeeri nola erosketak egiten diren, ere hori ere beharrezkoa da, eta non erosi ere, eta gero prestatu aste osorako janaria, gero ozgailuen sartu eta hor presa eduki. Eta zergatik ez, agian lan ordu batzuk gutxiago egin, gutxiago erosi behar izan, eta hartu denbora pixkat ere prestatzeko, horrek ematen digu bertze kontuetarako. Bai galdetu nahi izun, Beatriz, baitere, egiten duzuelana jendea bergizarteratzen edo berlan munduratzen, ezta? Kuriositatez galdera bat, ikusten duzu hor gero eta gazte gehiago etortzen direla? Hau da, ari direla aldatzen nolabait ere errango genukena tipologia hori, perfil hori, akaso lehenago helduagoak etortzen zirela, eta orain gazteagoak. Galdetzen dizut, zeren arlo ezberdinetan ikusten dugu hemen xaloko elkarrizketetan ari dela aldatzen, ez? Bai ludopatiaren aferarekin, gazte gehiago dire, ibiltzen direnak drogaren aferarekin, pobreziarekin, gero eta gazte gehiago dire horretan sartua daudena eta ez hainbertze helduak. Eta horren aritik galdetu nahi nizun, baitere ematen ari den hor. Gure alde, fundazio badauka enpresa inserzion bat, horra galtzeko arriskoan dauden pertsonaek lanbide emateko eta lana emateko, eta bai duela urte batzuk gero eta helduagoak ziren, eta orain gazteagoak. Orain ikusi ditzazke 30 urtetik beherako pertsonak renta garantizatua jasotzen ari direnak, lanbiderik ez dutenak, heziketarik ez dutenak, ez da gogorik ere lan egiteko. Hortaz, ari gara, eta ikusi dugu, ez dakit nola ezi ditugun hamarkada, atzekalde hontan, hamarkada hontan, nola ezi ditugun gure umeek edo hor arazo bat sortzen ari da, bai?
Eta orduan umeek ez dute ikusten lana egin behar dela zerbait lortzeko, lan hori gogorra dela, eguneroko lana dela, eta hortan ari gara saiatzen, bai? Beste egunean 28 urteko etorri da, ez, lanera gurera, eta nik esan, hau eskoa pastu behar duzu dena, txukundu behar duzu lur eta ez dakize, eta dire 15 metroko pasillo bat, pasaleku bat. Eta, nik uste 15 minututan posible duzula, nik egiten bai dut 15 minututan da, imposible nire itzaiten boaik eman behar, ni behar dut ordu bat gutxienez, pesazazu, nekatu behar naiz, eta, klaro, hori da lan egitea, nekatzea, horregatik ordaintzen dugu dirua, eta bestelakoan joaten balin bazara etxera nekatu barik lanean, nik uste arazo bat daukagula ere, ez? Hortaz, hor ere badaukagu luze egiteko beste 2 programa seitoan, zen nola dauden orain gazteriek eta ja 30 urte dituztenek ere, eta nola ikusten duten ez dena. Eta hor ere arazoak ikusten ditugu. Zeinadik ez dute gogorik lan egiteko, esfortzua egiteko, dena nahi dute tita batean eta gauza kosta egiten dira azkenean, ez? Kuriosoa da hoi, zeren behin baino gehiago haitu dut, baino aldi berean gure jendarte seguraski ez dakit, baino inoizko produktibistena da, ez? Orden baitugu bi kontu horiek, aldi berean, ez? Badago jendarte bat edo gazteri bat ez duguna esfortzuaren kultura lehenago bezala, eta aldi berean, ez dakit, baino akaso inoiz baino gehiago eskatzen zaigu, ez? Ikaragarri, ez? Produktiboak izate horretan, badago horrelako paradoja txiki bat. Bai, bino, pentsatu behar dugu ari garela hizketan landa ere moari buruz. Eta ez ofizina batean edo ordenagailu baten aurrean edo eskolan eskatzen diguna. Baizik eta fisikoki lana egitea. Eta hori ere galtzen ari gara. Ari gara, bai, igual interneten bidez, edo lanak ez ofizina baten egin daitezkenak, edo, eta eskolan ere eskari pila bat izate dituzte umeek, eta lan askok egin beharrek, eta hori dena. Bino gero iristen da momentuan, non ere produkzioa ere egin behar da, eta produkzioa lana eskuen bidez, ez? Eta hor dago arazoan ikuste ere. Teknologia mailan oso aurreratuak, bino fisikoki oso atzeratuak ere. Gero ere ikusten da, ez? Azkenean, beste egunean egondu nintzen unibertsitatean hitzaldi batzuk ematen, eta denek ziren, ez? Zuk esandako produkzio hori eta ez dakizeta nik esan nien, beire, iritsiko da momentu bat, non ez da hoi izanen jenderik ardire janaria emateko, behieri patatak ateratzeko edo barazkiak ateratzeko. Orduan, Iruñekoak hain produktibo zareten horiek jazer jango duzuten, ikusi nahi dut ere. Eta hortan gelditu nintzen, ez? Eta beraiek idea hartu egin ninduten hortan, zengatik azkenean fisikoki ere lan egin behar da janaria eukitzeko. Eta fisikotasun hori ez gaude ohitutak. Jendea jarrita izatea, olako lanak baitugu, eta gero eta ale gehiago bilatzen dire lan horiek, eta landa eremuak behar du lan fisiko ikaragarria eta psikologikoa ere. Azkenean, 7 egunez eta aste osoan eta 24 orduz ere egin behar da. Etortzen balin bada granizoa, edo hotza egiten balin badu, edo beroa egiten balin badu, ura badaukat, edo ez daukat, eritasunak, ez dakizer, badakizer. Eta lan guzti horiek jendeak ez ditu baloratzen, ez da errespetatzen behar den eina nik ikusten duen modu hortan. Zer interesgarria, Beatriz, zuen zutea, horrek erraten duen moduan ematen du bertze lau elkarrizketen dako, gaurkoan hor utziko ditugu gai hauek. Bai, galdetu nahi nizun, Beatriz, behintzat motzean baldin bada ere, 10 urteko ibilbide hau egin duzue, ez dakit zer aipatuko zenuen olabaitre, zer azpimarratuko zenuen, uste duzula asmatu dela eta zertan akaso hobetu daitekeela. Beti hobetu daiteke edozein gauza. Hori bai, eta beti hortan gabiltza. Eta zer hobetu den sinergiak, jendeak ezautzea, zer egiten duzunzuk, zer egiten dudanik, nola batu egin dezakegu, nola mejoratu guzi hori bai, 10 urte hauetan jende pila bat ezagutu dugu, eta ezagutu gaituzte, eta nola egin ditugun sinergiak eta ze gauzak egin ditugun, horiek izan dira guretako aurrerapen ikaragarri politiak.
Hortzen argi hoiek eta hobetu beharrekoak. Eta Beatriz, bai galdetu nahi nizun ere, akitzeko, oraintzen ere pixket ez atzera begira, baizik eta aurrera begira, zerbaitekin zaudeten orain burutan edo proiekturen bat duzuen esku artean? Bai, noski. Orain daukagu Prometea proiektua, 11 enpresekin horre Nafarroan, ekonomia zirkularraren arlo hortan, nola guk gaztategian gaztak egiten ditugun, eta soberakinak laktosueroa den, ikusi dugu laktosuero hortan proteina ugari daukatela, eta ez hidrato de karbono, ez grasak ere. Hortaz, zer nahi dugu? Zaharretxetan edari hori sartu, ulceras por presión delakoik murrizteko. Gainerakoan ere ikusi dugu melatonina esnean dagoela, segun eta ze ordutan esnea jezten duzun, ardiri eta beire, eta melatonina da hormona del sueño ditzen dena. Hortaz, ikusten dugu melatonina edanta zaharretxetan ez da hainbeste tratamentu erremedio pastillak eman behar lo hartzeko, beraiek hortaz lo fisiologiko ona izaten duten eta konturatuko dire presioa daukatela eta posible izango dute tokiz aldatzea, bakizu non ohatzean gauden eta pentsatu barik ere bueltak ematen ditugu, ez? Hori izan nahi du, gure gorputzak, haizu, eman txiri buelta zengatik hemen ja gorritzen hasi gara. Hori itzaile gertatzen, zaharretxeetan, zaharri hor daudenei. Eta horregatik melatonina emanta, esnean dagoen melatonina hori eta proteinaik emanda ikusten dugu ulceras por presión jetxi daitekela pila bat. Eta hortan gabiltza, 11 enpresa, unibertsitate publikoa dago, CNT-ak, Biosasun, Lurederra, ez ditzu, Aditetx, badire hor enpresa pila, eta gure eginkizuna konplexu hontan izanen da bakarrik laktosueroa sortzea. Eta 5 urterako I+D bat izan da. Gero, nola emanen zen, zehazki laktosuero hori? Edan da, bai, laktosuero, eta gero bai, ari dira pentsatzen ja txokolatea sartzea, edo laranja zukua, pixkoat goxuago izatea, bestelakoan esne zaporea badauke, esneki bat baita. Hortzen, gure adinekoek baserretan bazuten lo on hori seguraskiren berreskuratzeko, zenbat baden ikasteko, horretatik. Aipatzen genuena, hortzen eginen den jaialdi hau, aberritz berezi horrekin, Kermes orgi jaialdia, antxen orgiko basoan Ultzama Fundazioak antolatu duena, bere 10 urteko ibilbide hau ospatzeko, aipatzen genuen moduan, larun bat honetan hasiko da egitarau hori, eta, ekainan ere bai horri izanen ditugu oraindik ere kontzertuak, beraz, hortzen, gonbitea, hemendik, hortan parte hartzeko, eta bertzeri gabe gaurkoan Beatriz, hemen utziko dugu, beraz, eskerrik asko bertze behin, hemen egoteagatik. Zuei, mi esker. Orain Iruñeko udaleko albisteak. Pamplona Emprende 2023 programak prestakuntza eta laguntza eskainiko ditu ideia batetik negozio proiektu batera igarotzeko. Programa zeinekin lankidetzan, udalak 140.000 euro inbertitzen dituen ekintzailetza ekimenen zati bat da. Baitere Iruña Barainain multzoaren planak Elizpea parajerako hiri parke berri bat aurre ikusten du Ilundaingo errotaren inguruan eta biribilgune berri bat Miluze kalean. Gaur bertan, asteazkenean osoko bilkurak Barainaingo udalaren mugartean 270 etxebizitza berri biltzen dituen planaren hasierako onarpena eztabaidatuko du. Eta azkenik, Iruñeak adin txikikoen sarearekin bat egin du, tantarik ere ez adingaben artean alkohol kontsumoa prebenitzeko helburuarekin. Kanpaina hori abiarazi du. Edari Espiritutsuen Espainiako Federazioak eta Osasun Gizarte Zerbitzu eta Berdintasun Ministerioak bultzatu dute kanpaina hau. Oraingoan
kultura kontuez arituko gara, hemen Iruñan dugun egitarauari xoko bat eginaz, izan ere Laban gaur bertan, gaur atxaldeko 7:00 izanen dugu ikuskizun batez gozatzeko aukera, ikuskizuna edo liburu aurkezpen musikatu bat, kasu honetan, liburua engainu bat da, hoxen, aurkeztuko den liburua, Iban Zalduaren azkeneko lana, eta kasu honetan, Miren Narbaizak, Mizeko kideak, edo abeslariak, Mizek berak musikatuko duena edo lagunduko duena musikatzen. Ez dakit Ibanek ere eginen duen, oraintxen galdetuko diogu, zer den, hemen dugu pantaiaren bertzaldean, beraz, atxaldeon, Iban, mil esker gurean egoteagatik. Atxaldeon. Iban, galdetzen nuen, zuk ere musikatuko duzu zerbait, ez dakit bertxoka edo xistuka edo nola baitere, edo Mirenen lana izan. Ausardi gehiegi izango litzateke nire aldetik, ez. Ez, nik irakurraldian, espektakulo honetan egiten dudana da hitza jarri, ez irakurraldi bat egin. Printzipioz hori, nire ipuina engainua da liburuko ipuin batetik abiatuta, egindeko halako bertsio bat irakurtzeko modukoa, eta izan ere nire alorrera hurbildu egin dena gehiago Miren Narbaiza, Amaizko kantaria izan da. Zeberak bai kantatzen du eta gitarra elektrikoa jotzen du, baina baita irakurtzen du nerekin batera pasarte batzuk dialogatuak direnak ez ipuinean. Eta bueno, gauza gehiago daude, zeren ipuin batetik abiatu geha, baina gero beste bat osatu egin dut ben musika ardaz duena, beraz, bi norabideetan nolabait egindako ikuskizun bada gurea, ez? Bai, liburu aurkezteko dena, baina haratago doana esango nuke. Zergatik Iban da liburua, engainu bat? Bueno, ipuina da berez engainua dena liburuan, ez ipuin liburu bat delako, eta bueno, nolabait esaldi horretan edo badaude gauza gehiago, noski, eta referentzia zuzena egiten zaio liburuko ipuinetako bati, bukaerako ari dena luzeena eta teorikoena, non ipuingintzari buruz hitz egiten baitut, ipuina adulterioa da deitzen den ipuinari, baina batez ere izenburuarekin egin nahi nion referentzia fikzioak duen garrantziari, ez. Hau da, fikzioa batzuetan ulertzen duguna gezur bezala, baina nik uste sorkuntzaren alorrean bizitza errealean edo erlijioan ez bezala gauza positibo bat bezala ikusi dezakeguna, ez. Eta neurri batean, garai batean non gainera ematen duen halako atzerakada bat dagoela fikzioan, paradogikoki, ez, zeren mundu errealean fake news eta gauza hauek eta gertatzen direlarik geroz eta zabalduagoa dagoen gezurra, ematen du literaturaren alorrean, realidadeari edo benetako historioi egiten zaiela kasu gehiago gaur egun, eta nik rebindikatu nahi nuen, aldarrikatu nahi nuen fikzioak oraindik errealidadea esplikatzeko daukan boterea, daukan indarra, ez. Hortik doa pixka bat hori ez. Liburuaren artzean egon daiteken tesia. Nola da hori, Iban, badakit zuri paradoxak gustatzen zaizkizula, eta hor ere badago aipatzen zenuenean paradoxa bat, dela fikzioak laguntzen duela errealitatea ulertzen. Eta horren aritik galdetu nahi nizun, bueno, funtziorik baldin badu fikzioak, ezagite ez, agian ulertu behar da ere arte espresio bat bezala, eta gozamenerako nolabait ere hori aski da, ez, agian ez zaio gehiago eskatu beharrik, baina funtziorik eskatzen albazaio, erran daiteke fikzioak laguntzen digula errealitatea ulertzen, eta hori hola baldin bada, zergatik, nola da posible, ez, zergatik asmatutako istorio batek edo laguntzen digu gure errealitatea hobe ulertzen, ez, hori pixkat paradogikoa da. Bueno, nik uste dut hori, gizakiak hasieratik egin duen zerbait dela, ez? Segurazko
lehenengo biltzaile iztariak eta etortzen zirelarik kobazulora eta hasten zirela kontatzen nola mamutak ihes egin ziren. Iaia, harrapatzeko zorian egon zirela eta guztia gezurra zela azkenean, gero iztariek mendeetan zehar egiten jarraitu duten bezala. Hor, nik uste fikzioaren funtzioak alde horretatik, fikzioaren funtzioa dela neurri batean kaotikoa eta bere zentzurik ez daukan errealidadeari zentzu batari bat ematea, hain zuzen ere. Eta bide horretatik iruditzen zait gauza batzuk hobeto ulertu daitezkela. Ez dut uste bide bakarra denik, evidenteki, ez? Kazetarita egiten duzu eta beste bide batetik heltzen diozu errealidadearen kontakizunari, ez? Baina iruditzen zait fikzioak badaukala alde horretatik ez nolabait berez zentzua ez daukanari, zentzua emateko euskarri bat ematen du, ez? Eta, adibide batekin kontatuko nizuke, hau da, urteetan zehar Euskal Herrian bizi dugun gatazkaren kontuan, eta hau da, kontu personal bat, erabat nire aldetik, ez gaina oso politizatua izan den gizarte batean, pasatu nuen nik nerabezaroa eta gaztaroa, eta ni hasi nintzen ulertzen hobeto zertzen Euskal Gatazka deitzen den hori, edo violentziaren kontua, ez hainbeste kazetarien analisiak edo iritzi artikuluak edo soziologoen lanak irakurtzen, baizik eta nik zer dakit, ez gizona bere bakardadean irakurtzen, Bernardo Atxagarena, edo Hamaika Pauso Ramon Saizar Vitoriarena, edo Kuaderno Gorria Arantxo Orreta Bizkaiarena, ez? Hain zuzen ere, nire buruan eta nire inguruan kaotikoa zen hori guztiari nolabaiteko zentzu bat. Kasu batzuetan ikuspegi fantastikoago batetik, beste batzuetan errealistago batetik jartzen saiatzen ziren neurrian. Nik hori ikusten dut. Eta horretarako, Iban, ez da hobe, ez dakit, ensaio bat hartu, saiakera bat, eta, horre, begiratu datuak, begiratu, argazki hori, eta hori ez da lagungarriagoa, ulertzeko momentu batean, izan daiteke, baina iruditzen zait batzuetan ez dela nahikoa. Eta ez dela nahikoa besteak beste oso muturrera eramandako egoeratan, esate baterako, egilearen subjektibitateak asko baldintzatu dezakelako zein den emaitza, ez. Eta alde horretatik fikzioak jadanik, hasieratik, hastapenetik, jatorritik, subjektibitate hori berezkoa duen neurrian gutxiago engainatzen duela. Beste paradoja bat izango litzateke, ez dut ukatu nahi, beste bideak, baina niri personalki, esate baterako, irakurle bezala eta herritar bezala, garai batean gehiago ekarri zidan, gehiago aportatu zidan fikzioak, nolabaiteko analisi ustez objektiboek baino. Nola baitere igual, eta erraten igual topiko bat da, baina, pertsonen ere igual bihotzak eta barne mundu horiek ere igual hobe ezagutzen laguntzen duela, momentu batean, eta ze kezka izaten dituzten pertsonek, eta ze motibo igual horrelako, gatazka batean bando baten alde edo bertzearen alde egiteko, igual hori behiratzen duzunean datuetan eta ez da gidaina agerikoa. Eta gero igual, pentsatu bat nintzen, bota Iban, barketu. Ez, ados nago, eta hori da jendeak literatura honak egiten duena da bestearen lekuan jartzen zaitu. Eta hori zailagoa da, soziologiako edo historiako liburu hotzago batekin, non masak, estadistikak, taldeak diren protagonista, ez. Eta gero, onartu behar dela, segurazki ere gizakiak ez garela robotak.
eta ba, igual, ez dakit, irakurri beharrean Exceleko tabla bat, agian ez dakit objektiboagoa dena, baina kontatzen dizutenean, ez, ba, persona batek zergatik nik zer dakit, hil zioten bere anaia, eta horrek nola, nola bizitzen zuen hori, eta nola eraman zion horrek hartzera autu bat, ba, karo, hor igual ulertzen dugu eta empatizatzen dugu gehiago, ez? Nik uste dut ez, arteak zentzu horretan eta fikzioak baduela kristoin funtzioa iristen, ez? Jendearen gara iristeko gauza guzti hauekin, eta, bueno, eta nik uste dut hori egundokoa da. Eta, bueno, gero Iban ere ez daukatu har, ba, fikzioaren beraren plazerra, ez? Hau da, hori idaztea eta holako burutazioetan egotea eta imaginazioarekin gozatzea azkenean. Bai, historio on bat arilkatzea, ez? Bai, nik uste dut horrek badaukala berezko balio bat, ez? Ez. Beti ere plazerra ulertzen baldin badugu, entretenimendu hutsetik haratago doan zerbait, ez? Hor iruditzen zaite, ez? Eta horretarako ere balio du, noski, ez? Balio lezake ez hitz idatziak, ez? Literaturak, ez? Baina, bueno, nik uste dut ondo aukeratu dezula hitzaz, maila goragoko bat iruditzen zait plazerra entretenimendu hutsa baino. Bueno, ba, orden plazer hori ere ukitzeko aukera izanen dugu, gaur atxalea erraten genuen moduan, 7:00, galdetu nahi nizun baitere, Iban, kasu honetan, Miren Arbaizarekin kolaborazio hau egitearen ez dakit, ideia edo nondik dator, ez dakit lehenago egina duzun alakoak zergatik autu hau? Bueno, niri alako irakurraldiak musikarekin beti iruditu zaizkit interesgarriak eta iruditzen zaitain zuzen ere hitz idatzia jendearen gana hurbiltzeko oso modu eraginkorra dela ondo egiten asmatzen baldin bada, ez dakidana gure kasua denez. Eta, bueno, gaina Euskal Herrian esango nuke gure giro literarioetan 80 hamarkadatik badaukagula horren tradizio nahiko luzea eta nik gogoan dut zenbat impresionatu ninduen bere garaian, Bernardo Atxagak eta Ruper Ordorikak egiten zuten Henry Bengoa Inventarium bezalako ikuskizunak ez alegia ez. Eta orduan bai, lehenago egin izan dut, egin dut jende eta gaina musikari mota nahiko diferenteekin, dela Xavier Montoya eta Ibon Rodríguezekin, dela Koruko Eras pianistarekin, dela Javier Muguruza bezalako kantariekin. Eta oraingoan, bueno, Mirenen gana jo dut, nire proposamen bat izan zen, eta oso pozgarri izan zen niretzat berak onartu izana. Nolabait abia puntu bezala hartu genuen liburuko ipuina, deitzen dena festivalean, da musika festival batean, ez, Igeldon egiten zen, Donostian egiten zen, Kutxa Kultur Festival batean girotutako ipuin bat, ipuin nahiko luze bat. Eta, nik beti izan dut hori joera musika nire testuetan agertzeko. Niretzat musika nire eguneroko bizitzaren oso parte importantea da eta filtratu egiten da nire fikzioan, behin eta berriro, ez? Izan ere badaukat liburu oso bat, biodiskografiak deitzen dena, non ipuin bakoitza da disko baten, LP baten gainean oinarritutakoa eta handik inspiratutakoa, ez. Eta nire azkeneko liburu honetan, ipuina engainua da honetan, ere badaude zalako ipuin batzuk. Eta hau da gehiago horiz, kontzertu, sail, festival batean girotutakoa. Eta kasual, ez da kasualidad, horregatik jo nuen besteak beste Mirenen gana, ipuinean agertzen den taldeetako bat zen, orduan Mirenek jotzen zuen Perlak taldea. Eta nire grazia egiten zidan, ez? Eta berari ere gustatu zitzaion ipuina eta onartu egin zuen erekin hau egitea. Baina esan bezala gero, eta berak ere egin ditu ekarpenak, ze bersio jo, kantenak, bertan agertzen direnak edo aipatzen
direnena eta girotzeko soinuak sartu, ez, kontzertu aretoarenak eta, en fin, ez, atrakzio parke bat den neurrian ere, atrakzio parkeko soinuak eta lako kontuak, baina gero esan bezala ere beste norabidean ere egin dugu lan, ez, zeren ipuin hori prestatu ondoren, berak nik liburua atera dudan bezala, berak pasaden urtean ere disko bat atera zuen, Lautada deitzen dena, eta orduan osatu egin dut, oraindik argitara gabe dagoen ipuin bat disko horretan oinarrituta, eta gure ikuskizunean ere irakurriko dut, eta berak joko du ere disko horretako kanta bat, beraz, zalde horretatik izan da ez hainbeste bakarrik ez Miren Narbaiza ekartzera nire terrenora, baizik eta ni ere saiatu naiz bere terrenora joaten nolabait. Kantatu eta gitarra jo gabe, zeren desastre bat izango litzateke. Musika engainu bat da, izango zen. Nire kasuan engainua baino izango litzateke decepzioa dudarik gabe edo, en fin, iruzurra, ez. Ja, desastre bat da, izango zen. Hori bertze ikuskizun bat, baina egin daiteke. Hori da, bai. Iban, hipotetiko eta fikziozko bat, bai. Hori da, fikziozko ikuskizun bat, izango zen, kasu horretan. Iban, ez dizut galdetu horreitik ezakit, ulertu dut, batez ere ez, ipuin bat jorratuko duzuela ikuskizun honetan, ez dakit galdetzen alden, gai bat bertzeak baino gehiago jorratuko da, badago gai bat nolabait ere ardatza izango dena ikuskizun honetan? Bueno, en principios hori ez bi ipuin dira, bat nolabait gure kolaboraziotik sortutakoa, eta bestea liburukoa izango litzatekena. Eta, bueno, ez dago gai bakar bat, ez. Hain zuzen ere, nire azkeneko liburu honen ezaugarrietako bat, konparatuta nire aurreko ipuin liburu batzuekin, antzekotasun asko daude, noski, egila berdina dela, baina, bueno, badago berezitasun bat, eta da, ipuinak ohi baino luzeagoak direla. Eta ohi baino luzeagoak dira, hori a posteriori egiten dituzun analisi, ez pixka bat, kursi horietan ez ateratzen den konklusio bat da, ez, ipuin bakoitzan gai bat baino gehiago jorratzen dudalako, ez. Eta beharrezkoa horretarako nolabait erabilgarria egin zait luzeago idatzi ahal izateaz. Orduan, alde horretatik nik uste dut irakurleari, kasu honetan entzuleari utzin behar zaiola margen bat berak erabakitzeko zer den importanteena irakurtzen den testuan, ez? Esaten dudan bezala, ez da hor gai hori ez fikzioarena, nahi baldin badezu, ez fikzioaren boterearena, baina irakurriko ditudan ipuinetan badaude beste batzuk, ez, maitasunarena eta aitatasunarena eta erantzukizunarena, ardurarena, gurasoen ardurarena, en fin, euskal kulturaren inguruko gauza bat baino gehiago dagoela esango nuke. Eta ez dut spoiler gehiegirik egin nahi zeren eta entzulei esan dudan bezala utzi behar zaie ikuskizunarekin kolaberatzeko aukera, ez. Haiek ere bere partea, ez, entzuleek ere beraien lana egin behar dute. Kolaborazioa da. Ez duzu nahi beraz, Iban, ipuinen bukaera kontatu, ez? Nahi baduzu egiten duzu, ez dakit. Bere garrantzia duelak, nik egiten dudan ipuin gintzan amaierek bere garrantzia dutelako. Naiz eta kasu honetan iruditzen zaidan, ipuinen beste parte batzuek ere badaukatela pixua, ez. Hau da, ipuinak luzeagoak direnean ezin dezu dena apostu guztia bukaera sorpresibo batera ipini, ez. Ez tensioa bestera batean joan bertzea eraikitzen eta dosifikatzen. Lortu dudan edo ez ja beste kontu bada, hori irakurleak edo entzuleak kasu honetan erabaki beharko du. Baina da ere
bukaerek jarraitzen dute bere garrantzi izaten. Bai, Iban, zeren zu honetan badakizunez bastante galdetuko dizut, bai izaten dela, ez? Ipuinen ezaugarri bereizgarri bat akaso hori, ez? Beti badela, biraketa bat horren bukaera horretan, ez? Nolabait ere sorpresa elementu bat badagoela. Bueno, beti ez nuke esango, ez? Hori da, dependez ipuin tradizio tasari garen, ez? Nik uste badagoela tradizio bat oso dominantea dena, ez, ipuin gintzan, eta, bueno, ez, Edgar Allan Poe bezalako idazlek teorizatu gintzutena bere garaian, non bukaera den, ez amaiera den, en fin, ez bertxotan bezala, azken finean, ez, kontakizunaren ardatza, hor dago pixu gehiena, eta ezin zera ipuin bat idazten hasi beraz amaiera pensatu espaldin badezu lehenago. Eta ni eskola horretakoa naiz. Baina badaude beste eskola batzuk, non amaiera irekiagoek edo ez horren ustekabekoek. Naiz eta azkenean ere badaukaten ustekabe baina modu ezberdin batean tratatzen den, eta bestea bezain baliagarria, bestea bezain baliotsua dena, ez? Eta, bueno, asko sinplifikatzeko, bat izango litzateke Txehov, Pouren tradizioa, eta bestea, demagun Txehov batena, ez? Edo pentsa dezagun gaur egun sona eta predikamentu asko dagoen Alice Munro bezalako ipuinlariena, ez? Non amaierak, ez batzutan oso hotz zuzen zaitun, baina nik esaten dut hori ipuin mota horretan importantena dela tensioa nola kudeatzen den, eta ipuin mota hori amaitzen dela ez ipuina amaitzen den lekuan, baizik eta geroago. Irakurlearen buruan alegia, ez egiten duenean berreraikuntza, ez ipuin guztiarena, ez. Ateratzen zarenetik, ez, irakurri ondotik geratzen zarenean hori irakurri dut, ez? Zer zen historia hori? Entzara hor gero atletik tiratzen. Bai, ipuin mota horrek askotan behartzen zaituna da bukatu ondoren, hausnartzera alde batetik, eta askotan berriro aurreko orrialdetara itzultzea, ez? Ikusteko non dauden gakoak, ez? Ni azkeneko ipuin liburu honetan nolabait bi bideen arteko nolabaiteko mix bat egiten saiatu naiz, ze luzeagoak izatean, ezin dezu, esan dudan bezala, ez apustu guztia bukaerarekin egin, ez? Hori da, mikroipuin gintzaren gakoa hori da, ez bukaera, orrialde batean egin behar dezuna da paf, ez harritu, ez bukaerarekin batez ere irakurlea, ez baina hemen ez, eta orduan, segia da ni hori, tradizio sorpresibo horretatik, poeniano horretatik natorrela, hori gaztetan zientzia fikzio asko eta terrorezko ipuin asko irakurtzearen ondorio seguru asko. Baina azkeneko urte hauetan, heldu aroko urteetan, naiz eta oso heldutasuna handiko gizona naizen zalantza daukadan, bai jo dut gehiago beste mota horretako ipuingintza irakurtzera. Eta, bueno, hori nik uste nabaritzen. Azkenean, ez jaten den horretatik sortzen da, ez eta. Kinder sorpresatik, Kinder buenora, pasatu zen. Konparazio hori ez dut uste, konparazio merkantilista. Milkara edo ez dakit. Sartu dugu publizidade subliminala ez, brometan. Iban, bai galdetu nahi nizun akitzeko, gaur egun ez, badugunez batez ere gaztek igual erabiltzen du gehiago streamingeko plataforma hauek, eta egon guztia gaude seriak ikusten eta pelikulak eta lakoak. Eta, galdetu nahi nizun, zer izaten alduen akaso berezia, holako ipuin errezitali batek, gainera musikatuak kasu honetan, zer izaten alduen aurkitzen ezin duzuna, ez? Plataforma hauetan edo pelikula batean edo, zer badu? Bueno, nik uste dut
izan daitekeela bizitza pixka bat pausatzeko abagune bat, ez. Ze iruditzen zait, hain zuzen ere, hori ez, plataformetan, serietan eta bilatzen dena da, bueno, alde batetik bizkortasun hori, ez, eta engantxearen ez, kontua, ez. Eta, bueno, nik uste dut iseitzea espazio aman komun batean, ez, beste jende batekin gainera, ez, zineman egiten dugun bezala, ez. Bueno, alde batetik hori, ez, eskatzen du halako parentesi bat egitea, hori, sartuta gauden zurrunbilotik, beste jende batekin eseitzea, badu ere beste aspektu edo alderdi kolektibo hori, eta hori murgiltzea pixka bat hitzaren eta kasu honetan musikaren, ez, magian, ez. Nik uste dut baduela, ez, ahozkotasunak alde horretatik, ez, literaturatik sortzen denean, bali hori, ez, pixka bat gelditzeko. Pixka bat hori, ez, ritmotik, ez, gure bizitzen ritmo frenetiko horretatik, hain zuzen ere, best plataformek eta alako kontuek azeleratu egiten dutena eta konsumismora eramaten dutenak, hortik pixka bat ateratzeko. Baduzu sentsazioa, Iban, eramaten dituzu urte batzuk, baduzu sentsazioa arreta mantentzeko gaitasuna gutxitu zaigula? Hoixen, ez? Nola gauden hain saturatua estimulo guzti hauekin eta pelikulekin eta hor behar ditugu 30 segunduro bombak eta lakoak, ez dakit sumatu duzun zure nolabait ibilbide honetan urte hauetan hori aldatu dela. Hau da, lehenago jendea, ez? Zegoela adiago, eta igual orain egiten duzunean olako errezitaldi bat, ez dakit, gusten duzu momentu batean ez, ez dakit, bertze aldera begira, edo ez dakit alakoak sumatzen dituzun. Bueno, irakurraldia egiten saiatzen egiten dudanean saiatzen naiz alakoetan ez fijatzen, ze bestela eror dakizuke ez, pixka bat kontua ez, sartu inbertzea ariketan ez, neurri batean ez, baina bai, erabat ados nago ez, eta bueno, nik unibertsitatean eskolak ematen ditut eta oso argi nabaritzen dut ikasleen artean, baina nabaritzen dut nigan bertan, sare sozialetan eta ibiltzeak eta hori, ez, pantailen aurrean hainbeste denbora emateak eta bai, murriztu egin du nire, behintzat atentzioa mantentzeko ahalmena. Eta horregatik besteak besteen liburuak irakurtzeko nahiago izaten dut oraindik ere papera, pantaila baino. Ze badakit jende bat asko eta egia da, badauzkala bere alde onak ez irakurtzea pantailan, ez, besteak beste, en fin, ez, bueno, ez, Amazoniarentzat eta basoentzat asko zere hobea da, ez, dudarik gabe, eta etxeetan leku gutxi dagoenez, esan nahi dut, leku asko aurrezten dizu, ez, biblioteka handi batek hemen daukadanak eta ja erabat ingobernablea bihurtu egin zaidana eukitzea baino, ez. Baina bestalde beste patxada batekin irakurtzen duzu eta nik uste dut gaina gehiago hausnartzeko aukera eta nolabait hori irakurritako hobeto mamurtzeko, ez, aukera ematen dizula paperak eta hori besaulki on batean eserita egontea eta telefonotik alik eta urrunen nik hori ez etxeko beste gela batean uzten dudana, ez, halako kasuetan, ez. Baina nigan ere nabaritu dut, ez, daramagun erritmoak hori ez, atentzioa mantentzeko ahalmena murriztu egin didala eta nola ez da hori gertatuko jadanik ni ez bezala natibo digitalak diren horiengan, ez. Nolabait ere, arreta hori berreskuratzeko aukera eta narrazio on batez. Gozatzeko abagunea, gaur, 7 bertan, Laban, Iban Zalduarekin eta Miren Narbaiza Mizeko abeslariarekin, hortzen, aukera, liburua engainua da, hori ez
ezagutzeko edo horko narrazio pare batez gozatzeko aukera, gainera, Ibane kontatzen zuen moduan, zertxo bait ere moldatua hor musikarekin ongi txirikordatzeko, eta hemendik ere, Xaloatik, gonbitea bertaratzeko, gaur, 7 erraten genuen moduan, eta gaurkoan guzti hau kontatzen Iban Zaldua, idazlea eta liburua engainua da, liburuaren egilea. Iban, eskerrik asko, gurean egoteagatik gaurkoan. Zuei. Hauxen dena gaurkoz magazinean, bihar ere hortzegunean hemen izanen gaituzue, nahi izanez gero. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.